Bueno, Gemma Sanguinez Saiz, psikologoa da. Bueno, kirol psikologian UNED eta jokaeraren aldaketan zentro kantor Salamankan masterrak egine ditu. Ikertzeko nahikotasuna Unibertsitate Salamankan. Hiztun gutxituen jokaeran aditua, hizkuntza asertibitatean lan egiten du 2003 urtetik. Taller despai linguistiko personal TELF tailerren sortzailetako bat da. Atzo iritsi zen ona, atsegin handiz, berriro ona etortzagatik, bai. Eta, bueno, irten hizkuntzaren armairutik liburua idatzi du Ferran Suairekin batera. Hemen ikusten da, okeres banago, bai, ikusten da. Itzaldiaren izenburua pantailan irakurri dezakezue, eta, bueno, berarekin usten zaituzten. Eskerrik asko, ongi etorriak, eskerrik asko Euskal Txalen topaguneari aguantolatzeagatik, gaurko islariak hemen egoteagatik ere, Paula eta Rosa, mi esker, eta zuei. Zehatuko naiz, bideragarria izan komunikazio aldetik. Bueno, normalian bakizue euskararekin nire zailtasuna ditudala. Eta zaituko naiz, ondo itxegin, naiz eta nahiko urdurik egon. Beti, sensazioa daka beti kontatzen dudala arroio bera. Eta da, bueno, nire lana da asertibitateariekin lan. Hori kudeatzea eta hori irakastea besteoi. Eta 20 urtetan egin dugun lana, Ferran Suairekin batera izan da, iztun gutxituak nola bideratu asertibitate hori edo nola ikasi, eta bereziki nola ikasi iztun erosoak izaten, edo modu honean bizitzen haien euskalduntasuna. Horregatik Paulak azaldu duena oso garrantzitsua iruditzen zait, eta ziur aski errepikatuko du berak esan duena, bereziki lehenengo atalean. Bai, helburua ez bakarrik itzaldiarekin, baizik eta uste du gure gizartean edo mundu txikian hauseek izango lirateke, ez? Helduo bezala eredu onak izatea hizkuntza aldetik orokorrean ere, baina hemen hizkuntzari buruz ari gara. Eta bigarrean gure euskara edo hiztun bezala gure bizitzapenak edo gure bizitza eroso eta ahal dugun beste. Bai? Deno dakigun itxasontzi batian, itxasontzi ondora joaten den itxasontzi batera, inor ez dala igoko, horrexegatik hobeto erakargarria baldima da. Hiru ataletan zatitu dut itzaldia, lehenengoa nola ikasten dugu, psikologia aldetik edo neuropsikologia aldetik, horintxe bertan azaldutakoa, baina emango digu irizpide batzuk psikologia aldetik edo neurozientzia aldetik. Gero bigarren atala zentzu dira muga nagusiak, barneko mugak, ze kanpokoak ezagutzen ditugu soberan, eta hirugarrena irtenbideak, edo nola jokatu modu eredugarri batean edo eraginkor batean, bai? Oso motz. Lehenengo atalean honetan azaltzen du nola ikasten dugu. Nola ikasten dute umeek, noski, baina nola ikasi dugu denok. Nola ikasi dugu hizkuntza ere berritik edo hasieratik edo modu berri batean ikasi dugunok, nire kasu bezala. Lehenengo oinarrizko mekanismoak oso basikoa dira, bat da behaketa eta bestea imitazioa, ezta? Eta gainera bat bestearen ondorioa da, edo elkar lana egiten dute esan dezakegu. Hizkuntza sumisioa, ze hori ikasten dugu, hizkuntza aldetik hori ikasten ari gara, nola egiten dugu, nola ikasten dugu hizkuntza, hori egunero ikusten dugu, egunero behatu egiten dugu, eta ez bakarrik, umeek ez dute ikusten bakarrik bere haien gurasoetan, bazik eta ezitzaileetan, gizartean, orokorrean, ez da, egunero
eta hainbat egoeretan ikusten dugu hizkuntzaren batek hizkuntzarekin batera etortzen dela, etortzen den sumisioa gradu batean edo bestean, bai? Badago beste eredu batzuk eredugarria direla eta ontzat hartzen ditugula, baina eskasak dira. Askoz gehiago dira adibide txarrak horrela zateagatik, bereziki gure gainean dauden eredoengatik. Ez da, bai, pertsonaia famatua, politikariak eta abar. Bai. Eta hori barneatzen dugu nolabait. Eta gainera eduki bortitz batzuekin elkartzen ditugu, edukazioa, bai, kortezia eta hori. Bestaldetik, eta behaketarekin batera, etortzen da imitazioa. Imitazioa fenomeno, oinarrizko fenomenoa da ere, mekanismo adaptatiboa da, espezie bezala, bai? Eta lagundu digu, hemen egoten, lagundu digu, alde batetik, zergatik, ba, gu gaude imitazio anitza eta onak egiten zutenen, nazaten da, descendientes edo. Bai? Orengoak. Ondorengoak, bai, arbasoak eta ondorengoak, bai. Eta evoluzio sakon honetan deskubritu da, bain, ja, tak eta gauza horiek egiten diren unetik, ba, badagoela alde batzuk gure urmuian aktibatzen direla imitazio behaketa egiten dugunean eta bapateko keinu berak egiten dugunean. Eta horiek dira ispilu neurona famatuak. Horiek alokatzen dira batez bat, ba, broka zonaldean eta alde barietalean, ez da? Orduan, hor badago mekanismo estrukturalak hori egiteko, bai? Eta jakin izan behar dugu imitazio prozeduran, ez da bakarri gurea, baizik eta beste primateena, adibidez, tximinoak eta baita ere ikusi dira eta aztertu dira hainbat hegaztietan. Bai? Hor ikusten dira argazki batzuk. Bai, orduan oso mekanismo sakona evoluzioan garatua eta oso erabilgarria bizi arauteko. Bai? Ikasteko mekanismo potentea da, oso indartsua, oso merkea, bapateko ikasketa egiten da, ez du energia handirik behar horretarako, eta hori jakin behar izan dugun, jokaera aldaketak egin nahi dugunok, eta hori kontutan izan behar dugu, jokaera zuzenak edo motorrak horiekin batera, baita ere beste gauza batzuk implizituagoak irakasten dira. Paulako zonda azaldu duen moduan, baita ere jarrerak eta emozioak. Bai? Ozen mekanismo indartsua eta komplexua. Eta bat batekoa, horrexegatik, iztunok aldaketak egin nahi baldin badugu, hori kontuten izan behar dugu. Eta nolabait gure izaeraren edo gure mekanismo estrukturalen kontra ere hainbat lan edo lan gogorra izan behar dugu. Merezi duena hori guk aztertu behar dugu edo jakin behar dugu edo erabaki behar dugu. Beno, badago beste ikasketa modua, oso basikoa ere eta egunero bizi dugu hainbat egoeretan bizitzen eta da errefortzua eta zigorra, ez da? Oso erraza da eta zuzenago azaltzeko jokaera bati errefortzu bat egiten bazaio, ba probabilitatea handitzen da jokaera errepikatuko dela, hori edo ondokoa edo antzekoa, eta jokaera berari zigorra segitzen badio, aukera gutxiago edo txikitzen da probabilitatea jokaera hori errepikatzeko, bai? Gaur egon naiz hotel batean, konturatu naiz territorioko mantxezela, atxotik ona egonez jokatzen honen kontra, demora guztia, zera, kaixo, zer moduz, no te entiendo, hori da zigorra, ondoria bezala, alata guztiz ere ez dut ikasi, bai, segituko naiz, eta bintzat, hori aztertzen noraino iristen da nire eragina euskararekin, bintzat, agurra, kaixo, kaixo, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, ba, araño existen da, ba, oinarriko marratik igo naiz euneko bata,
ondo, bai? Eta horrela. Bai, baina, kontutan izan behar du printzipioz, baita ere, kontzientzia linguistika dugunok ematen digu motorra horren aurrean halako estimuloen indarra, ondorien indarra, bertan bera usteko, baina egunerokotasunean eta edo nekatuta dago gaudenean edo kontzientzia linguistika ez daukatenok, normala da horren aurrean ba, bide zuzena egitea eta zigorra horrek eragina handia izatea eta uko egitea hizkuntzari, bai? Horregatik etortzen zaigu sumisioa, bai? Beno, azken finean eta elikatzeko berriro lehenago esan dana oso ondo azalduta, aurrek hizkuntzarekin batera ikasten dute ere jokaera edota jarrera edota ohiturak, bai? Hori da lehenengo atala eta hemen dago irudi esanguratsua, bai? Horretatik ies egin behar dugu. Hoia koherentzia, hoi importantia da. Beno, maite dut irudia, txiko dizuet minutu bat ikusteko. Ez? Kafesne bat eskatuko dut, hori bere buruari esaten diona. Ikusten da ondo? Ez? Bueno, ahi atzeko aldean erakurriko du bat. Uf, eskatuko dut, buf, ez. Ziurrenik kamioietan etorri den migratzaile gaixo bat, besterik ez da, eta bere bizi miserablean ez du astirik gau eskolara jateko, klasista litzatekeari euskaraz osentzea, bastetzailea, bla, bla, bla. Eta bere bitartean esaten dio, aizu, aurreritziak esain gaingabetu, esne gaingabetua, ala osoarekin nahi duzu. Bai? Horrela, horrela da, ez da. Beno, esan du lehenago, moga badago, eta badakigu euskaraz eroso bizitzeko, eta kanpoko mugak, ez dut bakarri daukat 20 minutu gehiago orduan ez naiz hasiko, baina barneko mugei buruz aldugu aztertu pizka edo aldugu aipatu nola doa zen, eta zaikapen txiki bat eta erraza egin dut alde batetik aurreitziak eta bestaldetik ohiturak. Bai? Aurreitziak nagusiki etortzen dira burmuina kolonizatua dugulako, bai? Hori alde batetik eta baita ere esperientziaren ondorioz, ez? Gurpil hori, ez? Dezeroso sentitzen gara euskeraz, gutxi erabiltzen delako, orduan jokaera arraroa da, eta jokaera arraroa egitea dezeroso sentitzen digu, bla, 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 bai? Eta gurpil makabro hori, bai? Horta sortzen dira muga hauek, ez? Aurreitziak, adibidez, alako aurpegia, Iro Miren aurpegia daukanak ezin du euskaraz egin, ez? Orduan, aurreitziak baita ere mekanismo merkeak eta adaptatiboak izan dira. Oso azkar libratu izan gara etzaiaz, edo arriskuaz oianan bizitzen ginenean, edo bizi ginenean barkatu, eta horrexegatik baita ere gure burmuina egina dago aurreritziak sortzeko. Bai? Baina bakarrik ez dut esango ezer etikaldeti, bakarrik esango dut teknikoki frogatu gabeko iritzia direla. Bai? Eta gu ere berriro inguru honetan, iztun gutxitua bezala, aurreitzi horiek, hizkuntza aldetik edo hizkuntza jarraren aldetik, gure kontra jokatzen dugu espazio linguistikoa edatu edo onditu nahi baldin badugu. Bai. Behin da berriz, zalantzan jarri behar ditugu aurreitzi horiek adibidez, ia, zein aurpegia den euskaldunaren itxura edo zein herritan, ez da, hitz egiten da euskara zala ez, atxo sorpresa oso atsegina izan nuen, Oskarrek taberna berria aurkeztu zidanean, ez? Laba, oso ondo, zorionak, zorionak guztioi, eta bizitan etortzen garenean hor badaukagu arnezgunea. Beno, non ikasten dugu aurreitzi horiek alde batetik guk sortzen dugu, bai, ondorio estatu dugu, gure kabuz, baina gehien batean inguruan ikasten dugu, bai? Inguruan ikasten ditugu.
eta oinarritzen dira falazietan, adibidez, ezin da hizkun berri bat ikasi, edo kanpotik etorritako pertsona bat gaztelania menperatzen du. Bestela, ez badu horretxoi zergatik ez egiten diogu gaztelania zuzenean eta ez euskaraz. Hor badago beste horretxi bat. Orokorrean esan dakoa gure kontra jokatzen dute eta horrexegatik iztun asertiboak bilatu aldin badugu detektatu egin behar ditugu ahalik eta azkarren. Bai? Hor triangulu hori jokaeraren triangulua da eta bi hiru atal dauzka, era hiru atal hoiek eragina egiten diote elkarri eta aurreetxeak kokatzen dira alde kognitiboan. Bai? Zen pentsatzen dugun besteoi buruz, gure jokaerari buruz, zona bati buruz. Bai? Ero horrek eragina dauka sentitzen dugunean gainean eta zer egiten dugunean gainean, noski. Bai? Horre egon beharko lirateke fletxa batzuk elkar eragiten dutenak. Bai? Baina aurreetxeak kokatzen dira hor. Orain azaltzen moga gero nola kendu. Adibide batzuk aurritxien artean, langak direla, ez, gure jokaera erosoa izateko, ba, betikoa, ez, edukazioa. Bai? Ezkenik edukazioagatik egingo dut erdaraz. Bai? Edo kortesiagatik. Kortesia txarto ulertuta, badakigu kortesia izan behar dela alde batetik gora eta itzuli. Ez? Beti ni ronda pagatzen baldin badugu, poteak beti taberna honetan eta horrengoan eta horrengoan, hori ja ez da kortesia, hori ja beste gauza da. Zuegiak ingo duzu. Kanpotarrek ezin dute ikasi, edo ezin dute ulertu. Valentzian irakasten dute euskara, modu honean edo txarrea, baina irakasten dute, eta han badago euskaldun berri pilo bat, Valentziar herrialdean ziurazki 100 pertsona, eta lehenago 200, hori bera joan da pizkatere, ikasten dute euskara. Eta beraiek etortzen dira, ono? Eta zein mesede egiten diogu, ona etortzen direnean, ilusio osoz, erderaz egiten badiegu. Ez, ba. Izan gaitezen onak, mesedez. Ero, euskaraz egitea iraina izan daiteke, ardura beti gure gainean, txarto sentitzen bada gure errua da. Vale. Edo diskriminatzailea da, edo molestia bada, edo besteak hamue batean etorri da, eta garo. Bai? Beltza da. Beda. Beste aldetik, baita ere ohiturak muga dira, eta ohituraren mugarik handiena da automatismoa. Bai? Ze ohiturak ezagutzen baldin badutugu, ondo. Baina automatismoa baldin bada, ez dugu pasatzen aldi kognitibotik, eta orduan ez dugu jartzen zalantzan, eta orduan ez dugu aldatzen. Bai? Aldaketa egin nahi dugunean, adibidez gure espazio handitu nahi dugunean, adibidez lankide batekin, askotan bestearen boikota jasotzen dugu, edo bikotekidean aldetik, ez? Zenbat aldi zaiatu gara, edo, bueno, bikotearekin euskera sastea, umeak eredu ona eta sendoa izateko, eta hori, bueno, irauntzen du 10 minutu, egun bat, edo oso indartzu baldin bagara, aste osoa. Gero etortzen dira automatismoak, etortzen dira momentu tentzuak, eta azken finean sortzen da boikota, edo norbaiten aldetik, edo orokorrean, ez egoera aldetik. Orduan, beharrak egingo du bere eragina, edo motivazioa, kirolaria bezala, bere eragina hori aldatzeko, gure ohiturak aldatzeko ala ez. Baina tinko mantendu behar ditugu gure helburuak. Oso tinko eta aztertu eta berrikusi egunero ba, gure motivazioa lantzeko eta mantentzeko. Bai. Bueno, hor dago automatismoaren soluzioa edo irtenbidea, ikusiko dugu, baina azken finean egin behar duguna da autoelkarrizketa sortu eta landu burmoin kolorizatu hori alde batera usteko. Bai? Gure buruari galderak egitea azken finean.
zer esan nahi du euskaldunak izatea, zergatik beltza izaten ezin du euskaraz egin, zerbatik pentsatu behar du zenbat urte dara man hemen, zein kalte egiten diot euskaraz egiteagatik. Eta gero auto elkarrizketa, instrukzio zuzenak, saiatu, frogatu, ba ikusiko dugu gero zer gertatzen den. Beno, ba esan dugu lehenago, kanpoko mugak ere badago, eta uste dut aipatu behar dela oso azkar, euria edo, ez da zirimiri, Valentziak euria bezala, ez? Ezunak, erazoak, gatazkak, legeak, arauak eta nagusikriak. Eta bar, debekuak ere, orain txebertan pilpilian daukagu hori. Eta eskatzen digu iztunei normaltasunez hitz egitea. Bai? Naiz eta hori oratzean egon, normaltasunez saiatu euskaraz egiten. Beno, normala da, eroso esentitzea, baina horrekin bizi gara. Eta ala eta guztiz ere, bai, karrera de obstáculos bezala, bakarrik entrenatu behar dugu hankaz gorago altzatzen. Bai? Eta oso ondo antolatzen. Ez egoera positiboak edo emaitzak ere badarama borroka organizatua. Bai? Eta azkena, irtenbideak, eta ja, zuzen jaten nahi zara, irtenbidea gure aldetik beti defendatu dugu da piztuna zertiboak izatearena. Itxasontzi hori ondora ez joateko. Itxasontzi erakargarria eraikitzeko. Eta jokaera berri hori eraikitzen da ataleko, trianguluko hiru atal hoietan, ez da? Jokaeraren hiru atal hoietan. Alde batetik kognitiboa, beste aldetik fisiologikoa, gure izaera, gure alde fisiologikoa, frentzikoentzia kardiaka edo arnasketa eta hori kontrolpean izan, ba, jakitea ere nola adierazi beste hori ematen duena ziur sentitzen garela egiten dugunaz, eta bereziki hori dana lortzeko alde kognitiboan oso argi izatea, gure eskubia dela legean ez guztiz argi zonalde guztietan, baina hizkuntza eskubidea bai bada, eta ohiturak eta automatismo horiek detektatu behar ditugu horren alde egiteko. Bai? Azaltzen dugu motz zer den asertiboa izatea, hemen badaukagu kontinuum bateko bi puntak, ez? Bi baster zorrotzak, alde batetik oso timidoa izatea eta beste batetik erasotzailea edo agresiboa jokatzea. Esan dezakegu hainbeste urte zuekin egon da gero jakiten dugula normalean oso modu timido batean jokatzen dugula, iztune bezala. Batxutan gertatzen da, ura iristen da topera eta egiten dugu salto bat, eta katalanez esaten dugu ilamekagen lamarek eta parit, eta gero itxutzen naiz timidoak izaten. Eta normalean edo punta batetik nire bastean ez gara jokatzen, baina baita ere, baina bai jartzen garela timideo aldean, ez da? Pertsona timidoak horiek dira, gehien batian, usten dugu bestion eskubidea gurea, baina importantia direla, ez dituztela ezagutzen nahien eskubideak, edo ez dakigula manipulazio hori nola zaiezten. Bai? Agresioak kontraz, egiten eta pentsatzen dutena, nahi dutena eta sentitzen dutena aurrera, baina besteok errespetatu gabe eta batzutan manipulatzen edo mehatzuak egiten. Bai? Eta orduan asertibitatea nun kokatu behar, erdian, gutxi gora bera hor, bai? Kokatu behar da. Ze agresibitatearen lehenengo partea, definizioaren lehenengo partea ondo dago. Bai? Esan eta egin, pentsatzen sentitzen nahi dugun hori, hori da asertiboa izatea, oro har, errespetu osoarekin, gizartean, bestion aurrean, mehatxurik gabe, eta eroso sentitzen, bai? Eroso sentitzen. Orduan, iztun asertiboa izango den bere hizkuntza hitz egiten duena, gehioto gutxiago menperatzen, baina etxe egiten duena solaskideak errespetatzen noski, mehatxurik gabe,
horretan ez erortzen, naiz eta bestea saiatu, eta erosoa sentitzen. Erosoa hori da bereziki alde fisiologikoa. Eta askotan oso argi daukagu gure diskursoa, burmuinean, nahiko ondo landu dugu gure kanpoko hizkera, argudioak eta, baina askotan ez gara eroso sentitzen. Zergatik, azken finean, hor kanpoko mugak ere hor badaude, ez? Jotake. Bai? Eta aprobetsatzen du oso motz esateko Euskaraldian asertiboa izateko edo aho bizien txapa jartzeko oso argi izan behar dugu mantenduko dugula hizkuntza. Bai? Mantenduko dugula hizkuntza. Oso ongi hitz egiten edo ezain ongi hitz egiten, baina mantendu nahi dugula ostopo potolo bat izan arte. Bestela, ez badu indarra, ez bagara sentitzen, ez bada momentu ona, ez dakit norbait, nire inguruko norbait gaixore baldin badago, edo zei hor asko sobeto, eredugarria izateko, koherentea izatea, eta belarri prestaren papera hartzea. Nire iritxia pala. Nola izan asertibo, azken finean errepikatuko dut, izango den aurritxi hoiek, hoiei buelta eman, birkokatu, enkuadre berri bat ematea, esaten digunean hori edukazio txarrekoa dela, euskaraz mintzatzea, ez hori nire gaitasuna da, edo ni nahiago dut euskaraz egin erosoago sentitzen naizelako. Orduan, posiblea den inguruetan eskatu. Ez badigute zerbitzen, zerbitzariak ez badigu eskatzen dugu beste zerbitzari bate posible baldin bada. Ikusi dut hemen territorioko mantxe badago, hain balekutan. Eta inpozeziore kontran, hori itx kolonizatzaile horren kontra, erabili behar dut hau beste aukera bat eta da jasotzea. Guk jasotzen dugu euskeraz, jasotzen dugu gure lurraldetik, nire gorputza ere dan, nire burmuina da nire lurraldea. Uron, enbendi jasotzen zaitut. Bai? Eta ematen dizut barnean daukadana atseginez. Orduan ezin daiteke inpozizioa. Bai? Beti azaltzen dugu gauza bera, badago urrezko arau bat. Zergatik, ba, ohituren kontra eta automatismoen kontra eta hainbat erabakien kontra energia ez galtzeko. Eta da, semafora berde dagoenean, euskaraz segi. Euskaraz segi. Gero, oztopo aurkitu arte. Noiz dago berde, semaforoa? Ba, dozen pertsonaren aurrean ez du inporta nolakoa den, fizikoki, bere biotipoa ez du inporta. Ez ulertzeko seinalek egiten duenean, ke esaten duenea da bidez, edo horrela jartzen denean errepikatu, iztun normala izango bagina bezala, errepikatu, agian ez duen txun, agian zaratazko dago, agian ez dakitik. Hemengoa ez dena nabaritzen denean, ez diogu erresa egingo, eskatzen dizuet hori, baita ere. Erresa zentzu bortitz bat dian, ez? Eta baita ere, esaten digunean, ez dutela hitz egiten, baita ere, segituko gara, saiatuko gara segitzen. Behintzat, hor ba, zalantza agian badago, baina saiatuko gara segitzen. Esan ez duelako, ulertzen ez duena, bakarrik esan du hitz egiten ez duela. Bai? Eta, iztun normalak bezala, hori, egongo zen oso ondo, iztun normalak bezala jokatzea, bakarrik gelditzen gure euskara, besteok ez dizut ulertzen, esaten duenean. Eta horrek ez du esan nahi aldatu egin behar dugula. Aldugu ez bada importantea guretzat interakzioa edo iraina jasotzen baldin badugu, hablamen kastellano modu txar batean esan da, ez bada garrantzitsua guretzat elkarrizketa hori edo solasaldi hori edo interakzio hori alde batera joan gaitezke eta guko egin komunikazioari. Automatismoa izango zen segitu, eta zaiatu beti gu ronda ordaintzen. Aldugu egin hori. Azken tresna batzuk oso erraz. Azalpenak aurreztu, denbora guztia ari naiz aurrezte
hitza erabiltzen, ez? Energia aurreztu nola, azalpenak eman gabe, gure azalpenak eman behar baldin badiogu, beste iztunari, subjektiboak izango dira, ni nahiago dut euskaraz egin, zuk egin nahi duzu modutan, edo jango naiz beste leku batera, lasai, edo erosiko dut, hau, beste denda batian, bai? Birkokatu esandakoa, ez bat aldatu inposizioa hitzak eta kortesia, edukazio hitzak beste batekin, gaitasuna ba, naturala izan, emaitza eman, barneko emaitza eman. Pole position hori izango da, bueno, oso trikimuelu erraza da, lehengon da bentzu, lehena izatea kaixo esaten, ez? Kaixo bat esaten, kokatu hizkuntza ahalik eta azkarren, bai? Lasterketetan bezala. Eta hori izango dugu abantaila txiki bat, bereziki edukazio aurretxearen aurrean, ez da? Gero, aurrerapena egin nahi baldin badugu, saiatu behar gara zentratzen egoera errazetan, espazio hori haunditzeko, eta askotan, iraina jasotzen baldin badugu edo egora zaila izaten baldin badugu, isilik mantentzea askotan baita ere aukera badago hori egiteko, eta gauza batxutan konpontzen dira bakarrik horrela mantentzen. Bai? Eta azkena, ez egin gure buruari trampa hori, euneko trampa, ez badut egiten dana euskaraz jende guztiarekin, momentu guztiarekin, onak eta txarrak eta abar, orduan uko egingo diot saiakerari. Ez erori trampa horretan. Hai? Hori da, aitzakin merke bat. Eta hori, progresibitatea lan daitezke, bakarri fixatuko naiz eskema horretan, askotan, gauza berri bat sortu nahi baldun badugu gure aukeretan, bueno, berdin dio. Azken era, ja. Ikusiko dugu, badagore, diagrama hau, diagrama honek badauka bizarrera, ez? Onurak eta kostuak eta beste aldetik epea, ez? Epe motza eta epe luzera. Horrexegatik, hainbeste jende, azten da gimnasiora joaten urtarrilean eta urtarrilearen 15ean uzten du, bai? Onurak oso gutxi direlako eta guztiak kristona, izugarrizkoak, bai? Eta pentsatu ikusi behar dugu beti diagramaren edo eskemaren beste partea, taularen beste partea, eta da epe ertainera edo luzera onurak etortzen dira, eta gero azken laukia nahiko utz geratzen dela eta merezi duela horregatik. Bai? Hori izango da dana, eskerrik asko, zuen arretagatik, espero du forman ez dut.